Antoniok denda bat dauka, herriko plazaren erdi-erdian. Denda bere birraitonak zabaldu zuen, eta gero bere aitonarena izan zen, gero bere aitarena, eta orain bera dago bertan, monederoak eta bileteroak egiten larruskoak. Antonio txiki-txikitatik zekien, bertan pasatuko zuela bere bizitza. Batez bere amonaren hitzak gogoan zituelako. Antonio, begira, ez dago toki hobeagorik bizitzeko? Ondo, pozik eta baketan zauden lekua baino. Eta Antonio bazekien zeintzan bere tokia. Eskolatik ere, bueltatzen zenean, ume denporan, korrikan joaten zen, denda ostera eta gero bere debereak egin ostean, ibiltzen zen jolasten, larru satitxoekin eta josten eta bere fantasiasko muñekoak eta mundua sortzen. Gero handitu zen, bere aita aguretu zen eta bera geratu zen dendarekin. Eta Antonio posi zegoen, bizi zalako, hoberen ezagutzen zuen herrian eta gehien gustatzen zitzaion tokian, hoberen eta gehien maitatzen zuen jendearekin, eta hoberen egiten zuen eta gehien maitatzen zuen ofizioan. Monederoak eta bileteroak egiten. Goizetan irekitzen zuenean beti norbaitekin aurkitzen zen, eta gero eguerdi aldean ere ateratzen zenean atapostan eguzki hartzen, lagunekin topo egiten zuen, berak entzundakoa kontatzen zien, eta bestek ere euren keskak edo azkenengo okurrentziak, eta horrela zegoen, herriaren erdi-erdian, herriaren bihotzean, monederoak eta bileteroak egiten. Baina aspaldi honetan kezkatuta dago. Kezkatuta dago gutxien, espero zuenean, herria krisian sartu zalakon, zegoen fabrika bakarra itzi zutelakon, eta jendea lanik gabe geratu zelakon. Eta jendea lanik gabe baldin badago ez du dirurik. Eta dirurik ez badauka, ez du monedero edo bileterorik behar, ez da. Benetan kezkatuta zegoen, Antonio. Bai. Eta buruari bueltak ematen zizkion, etengabe. Zer egin, zer ez egin, mantentzeko berak nahi zuen ofizioan, nahi zuen tokian, eta bizitzen nahi zuen herrian. Eta goizero atea zabaltzen zueneko, han ikusten gendun pentsati, eta dendatik ateratzen zuenean ere, pentsati, eta pentsati. Eta etxean eta gauetan, ordu txikitan ere, hor zegoen, begiak zabalik, pentsatzen, eta pentsatzen. Halako gau batean, ordu txikitan, errebelazioa izan zuen. Barruko ahots batek esaten zion. Eta bileteroak eta monederoak biletez eta txamponez beterik salduko bazenitu? Hori bai ideia ona. Azkenean, Antonio posposik altzatu zen ohetik, jantzi eta ziztu bizian joan zan dendara. Atea zabaldu, denda ostean, hartu zituen zeuskan biletero eta monedero guztiak, eta biletez eta txamponez bete zituen. Goizerako, denda ireki behartzuenerako bere eskaparate txukun zegoen bileteros eta monederos josita, biletez eta txamponez beteta, eta bakoitzak bere txarteltxoarekin. Beira, hause eguneroko erosketetarako, hause umen txutxetarako, hause negozioetarako, hause asteburutarako, hause hola esedanak. Jendeak ikusi zuenean goizean eskaparatia, harrituta geratu zen, eta denak joan ziren sartzen Antonioren dendara. Eta bakoitzak gutxienez, monedero bat edo biletero bat eramaten zuen. Eta dendatik ateratzerakoan,
Aurkitzen ziren jendearekin ere komentatzen zuten, begira, Antonioren dendak, bileteroak eta monederoak, biletez eta txamponez beteta daude, eta horrela saltzen ditu Antonio, eta dana korrikan joaten ziren dendara. Eguerdirako, biletero eta monedero guztiak agortuta zeuzkan. Baina Antonio, gehiegi pentsatu gabe, ekin eta ekin ibili zan. Berriro, pertsiana itxi zuen, denda ostera joan zan, biletero eta monedero gehiago egin zituen korrika batean, eta biletez eta txamponez bete zituen, eta berriro jarri zituen eskaparatean, denak txukun, bakoitzak bere txarteltxoarekin. Ireki orduko, ilara luze bat zegoen, jendez, erosteko, prest. Eta danak banan, erosi zioten biletero bat edo monedero bat. Handik gutxira zabaldu zen berria. Eta denda ixterakoan, aldameneko herriko guztiek ere bazekiten. Eta hasi ziren ilara egiten hurrengo goizerako. Eta Antonio berriro denda ostera joan zan, eta biletero eta monedera gehiago egin zituen, biletez eta txamponez bete zituen, eta berriro bere eskaparatean txukun jarri zituen. Eta hurrengo goizean, pertsiana zabaltzerakoan, han zegoen jende guztia ilara zabal eta luze hartan. Agurtu zituen eta jendea txaloka hasi zitzaion eta berak posposi zegoen eta biletero eta monedero guztiak saldu zituen. Eta horrela egun bat eta bestea. Gero, 3. egunean esate baterako, lurraldeko jende guztia zeukan. Plaza guztia beteta, herriko alkateak aparkaleku berezi bat egin behar izan zuen, jende guztia, kanpotik zetorren guztiak, bere kotxea guzteko. Handik aste betera, estatu mailan ere, zabaldu zen berria. Eta hasi ziren autobusak eta txarterrak etortzen bere herriraino. Antonio posik baino posago zegoen. Zer eskatu lekioke bizitzari? Bizitzan nahi zuen tokian, nahi zuen jendearekin, nahi zuen ofizioan zegoen, nahi zuen dendan, eta gainera jendeak maite zuen lehen baino askoz ere gehiago. Antonio beste gauza bat ere berak pentsatzen ez zuena eta lortu zuen ospea. Telebistako kate guztietatik eta erratietatik eta egunkarietatik ari zitzaizkion elkarrizketak egiten. Esaten dute, ekonomilarik ere ari zirela beste paradigma bat, ekonomiarako beste paradigma bat sortzen, Antonioren eredua hartuta. Horrela zegoen Antonio, lan eta lan. Monederoak eta bileteroak egiten, monederoak eta bileteroak egiten, txamponez eta biletez betetzen, bere eskabratetxoan jartzen eta jende hartzen. Pozik. Handik 10 egunetara, Antoniok denda behar itzi izan zuen, kibras jota. Baina Antonio ez zen horrekin konformatu. Zegeroz eta presenteago zituen bere amonaren hitzak. Antonio! Ez dago toki hobeagorik bizitzeko ondo, pozik eta paketan zauden lekua baino. Antonio. Eta han ikusten da Antonio, goizero. Nola doan bere etxetik, herriko plazara eta herriko plazan, nola bere dendako pertsiana irekitzen duen, pentsatzen, eta pentsatzen. Zer egin behar zuen? Horren beste maite zuen herrian, horren beste maite zuen jentearekin, eta horren beste maite zuen ofizioan jarraitzeko. Eta niri gustatzen zait, Antonio denda ireki zabaldu baino lehenago goizetan, aurrean daukan kafetegian, kafe bat eskatzea. Eta egoten naiz zain, ikusten nola Antonio
egunero irekitzen duen bere denda eta zabaltzen duenean, pertsiana zabaltzen duenean, nik nire kafea eramaten dut. Ahora, bai, esperantzasko usaina duen nire eguneko lehenengo kafea.